Ni jo nintzen atzerrira ikastera, Kaliforniara, eta han konturatu nintzen musika osatzen jatala denetan eiteko, sortzeko. Uste dut bai, bizitza oso dekogula hain pautaute, ez? Ikasi, gero karrera, gero ez dakizzer, ez dekogula denborarik benetan deskubritzeko gu zer garen edo gu nor garen. Nik han bizizenaba nolako paraizu artifizial bat, nun enekon inungo bete beharrik ez bazan unibertsitatera joan eta gero aukeratu ze etxetan afalduko gendun, hasi nintzen konturatzen benetan betetzen ninune musika sala, musika eikie sala. Orduan konturatu nintzen, gero bueltau nintzen nien, horri datzen dutzen diskoso bat easoni, ja behin musika deskurri du da Kalifornian, eta konturatuta, pixu horretan bizi zendako niretzako oso garrantzitsua izen dela. Zenere kasuan izan dira esperientziak, esperientzia bitalak. Eta esperientzi bital horietatik gehien bat musikarekin lotuta ez doaz, nahiz eta gero horrek bere eragina izan, ez bakarrik musika egiterakoan, baizik eta musika orokorrean hartuta, ez, ba, konturatzen zea laguntzi zu lapila bat, zu mundu horretan, musikaren mundu horretan, mundu magiko horretan zeurea kokatzeko. Ez nire 18 urtekin etxetik alde nuen proiektu baten parte izateko. Eta proiektu horretan ni oso gaztena nintzen, eta gaina adin diferentzia nabarmena zen. Eta nik okatu nintzen bat batean ez esparrutara, iristen nintzen zen medioetara, ez? Eta hor du netzat oso horra izan zen, bat batean pasa ginen, urte batean pasatu ginen, eta miseria absoluta, ez, adibidez, Donostiko alde zarren ni bakarriz, beste taldekideek ez duten inongo arazoi, ni ezin nintzen sartu. Ezin nintzen sartu, zezan ikaragarrie, ez, kuadriakoekin gerturatu eta Bilbon ere gauz, bera. Eta ezin ibili zen jendeak, zurekin egotan nahi zuen, eta hor duen, se akabo. Hasi jolan banalenetik edo, jendeak ezagutzetik, intimotasun hori galtzen duzula, pixkat zure bizitza dagoela denbora guztixen erakusleio baten moduen, eta gauzak neurtzen joeten zara, ni behintzet neurtzen joeten az gauza batzuk. Usteoten neska izen da unionok eta geixau, aguantau biadut gauza batzuk nire bandakidek ez da bizenak aguantatzen, ez nebazenak aguantau biherko, eta tanbaleatzen zaiuenak, gainera gaur egun sare sozialek daukien potentzia horrekin edo bertatik desagertzen bazara gazte izenda batez, beba desagertu zara guztiz, eta nik aukiot krisi sakon bat nire itxura fizikoa gaitik. Ni inoiz nazela preocupau nire itxura fizikoa gaitik, oso ados eta oso autoestima osasuntxu baten bizitzen nazela, pasadan udan aukin eban nire bajoi hori esaten enaz ikusten guapa, enaz ikusten argal ikustenaz, satarra, lodi, ez da egitzen anezan. Sufridu naben pilo bat, hau txagaldu naben, pilo bat gauza, uste nire gorputzak esate bala, ez abiz hori eiken, musika eiken zabiz, ez dago esan nahi beste ezer eiken zabizenik ez, baina jentik eraikitzen dau bere izaro bat, eta nik nekon exigentzia hori izeteko izaro hori. Izaroko ondoa besten dau, ondoa bestu behar dut. Izaro guapa da, guapa izen bida denpora guztixen. Zekaro, gatu alzaitu hemen goizeko 9etan, argazkiat eskatu eta katakera askez. Eta horri da nari buelta emoti ebe, izen da niretzako oso kostosu. Deko guarrakastaren parte hori, niretzako dala parte negatibo hori. Eta ez deko guarrakastaren parte positiboa dala duintasun laboral bat. Orduen, zein da horeka, ez? Ez da horekarik. Nik esaten dut beti, danei galdetzen doztienien, haber zer moduz musikan ez, zauz, viviendo tu sueño, mi sueño bizitot nire denboraren 0,5%. Beste danien borrokan nabil, lan egiteko eraduin baten, borrokan nabil, ze soinu frogak igual diego izien, eta nire banda guztiak lan egiten dago goizez, igual fabrika baten goizeko saspiretan Iker Lauroa moduen, bai. Beste 1000 ordu egoteko gero konposatzen, eta ez dakizzer, sortzen kultura bat, gizarte baterako, eta gabiz gure sortzaileak hiltzen, itotzen. Jendeak ez daki, ez dara, musikari askok ere ez dakite, baina normalean jendeak ez daki, ez da industrian ere,
gure ofizioa zertan datzan. Ez daki. Osa, jende asko pentsatzen du kantak sortzen dira, dela nada, bai, ya está, ya, o kanta dago, ez? Pankarta gigante batzuk esaten, ez dakize talde, X talde, 4.550 €. Pankarta gigante baten esaten moduen, guru udaletxa dirua botatzen da bilez. Ba, hori behin baino gehiagotan azaldu da, bergan holako egin zuten. Orduen, nik esaten dut, a ber, ez gara bizi mundu berdinean. Osa, nun dau, benetan hori kartel hori idatzi da ben horren nik ulertzen dut zure udaletxean dirua zelan priorizatzen den ez hau zatoz guai. Baina ezin duzu uste izen 4.550 €, 13 pertsona lanien dabizen egun oso baten, ze kontzertuak ez da ordu bat, da egun oso bat eta atzetik dauen dana, baina bueno, mugatuko dugu egun batera, zilegi dala, nahikoa dala, oza, duina dala, ez que ez da, inundik inora bez, minusien diela gure orduek, beti minusien, beti zorretan, beti elkarri zor gauzela banda danetan. Futbola gustatzen jakuenak, futbola ikustera doiez, edo zein partidu, nahizte zein partidu bat, ez dakit, inork ezagutzen ez da bentalde batena, edo oso maila bajuen da bentalde batena, eta zer, 50 €tik ez di bajatzen sarrerak, 50 €, 50 € ja merkie da, futbol partidu bat ikusteko. Eta normala iributzen jaku, edo kuota bat, ez dakit, dienak, ez dakit, zemat kuota horreinduko dan urtien, edo hilien, edo lo que sea. Eta ez dekogu kontzeptu hori musikan? Atletika dira zen benez, danok zen, sentimiento atletik. Hori oso prestigiatuta dago, bai. Gurea ez. Gurea ez. Eta gurea prestigiatzeko zer behar dugu? Behar dugu edabideek, behar dugu politika zuzena. Espainian ere ikusten da hor gabezi izugarri bat. Izugarri bat. Bai, badaude olako edabide musikal referentziak diranak, baina, a ber, egia esan da, oso dirigiduak, dare. Ez? Frantzian dago beste politika bat, baina hemen ez dago. Eta hori nabarmen da. Orduan azkenean gaude hori, ze musika euskeraz edo Euskal Herrian egiten, hau bezan da, Euskal Herrian egiten den musika prestigiatuta dago? Ez. Ez dago, inoiz ez dago prestigiatuta. Garai baten bai, lotura zeukelako burruka sozial da politiko batekin. Ez dago dela inbeste demora estrategiak ibiltzeko. Alan dabe, ni izaten bostie, gaur. Igualen nuke lehengoz ez dakit, baina izaten bostie, kantatzen bostu alemanez. Bizitza duin bat okiko zu musikari moduen, bixar alemana ikasten hasiko nintzen. Kosa da, ez daki dala. Alan dabe, nik egin dutena da, ba, artistiko kiolan urtatzen jatelako. Erabakin eban ja behin erantzutie, zergaitik iru izkuntzatan erantzutie, zergaitik ez. Eta badak ize pasatzen da, hasiera baten, hasten zenean gauzoiek egiten. Ez, ematen zaio kriston importantzia, eta gero beti dator burumoz bat, ez, esatea zer egin behar dezun da, zer ez dezun egin behar. Ez, eta zuzein zean eri ezer esateko, ez? Nundago, ez, hemen arazoa ez da hori, hemen arazoa da, ze industria dugu, ze egitura dakagun, ez, eta zer egin dezakegu hori hobetzeko, zergatik, ze gure duintasuna ez da existitzen, hori da importantea. Gu dakagu bizibilitatea hainbat kanpainetan politikokiaria, ez, ze eurek ere interesa dute, zergatik, ze, karo, adibidez, kanpaina horietan ez dute gari erongo, ze gari ez daka bereatzean, izarok dakan jarraitzari egin mordu hori. Orduan deituko diote izaro, hori? Eta orduan behar dute izaro bezalako pertsona, ze geure garaian ertzenekin gauz behar gartatu zen, behar dute olako pertsonak. Eta karo, olako pertsona batek, adierazten baldin badu publikoki gainean, ze galdetuko diote, ez? Zu bezala, galdetuko diote, izkuntza gana, eta orduan zaten, euskaldun, espetorpentoa, mekagoela, letxe, orduan, eres de los nuestros, eta hau entikola funtzionatzen dugu, kon eskema horiek dira oso basikoak. Berak esan da, moduen, nire fokotik kanpo, nire garrantziaren fokotik kanpo, azkenien musikala da, lirika da, oza da, sonoridadie. Ezin da esan bardine kollarak edo kutsaraz, ezin da, tu eskala de grises edo zer, zure grisen eskala ez deko zentzurik. Ez dakit, ni datosten hitz joko horretan murgiltzenaz eta horra noie ez, aberastasun batekin, ez doaz nire hizkuntzak nire musikan hierarkizatzen, jakingo banitu gehi xau, ala eta hobeto niretzako.